Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo batxetarrak, gaurko saioan egia ia absolututzat saldu diguten begirada bat aldatzera gatoz, edo behintzat ez baian jartera. Baliagarra egingo zaigu ulertzeko agian, gaur egunera indarrean dagoen genero banaketa bitarraren ondorioz, gizartean lanak eta rola zergatik banatzen diren bezala. Eta ez bestera batera. Agian handitxu egia da asmoa, baina bueno. Horretarako, azteko, hasiko gara milaka urte batzuk, ohi dugun bezala, atzera joan da, ezta? Bai, eta gainera Andaluziara joango gera, eta lehengo astean, azken podcastean bisitatu genuen leku batera, Sevillako Valencina de la Concepción, aztarnategira. Handia sana. Bai, esan genuen berriki Kobrearoko herrixkako etxe bizitzak aztertu dituztela, baina esan genuen ere bai hori baino lehen nekropolia ikertzen aritu zirela urte batzuetan, eta Hilda konbateongo da. bai, aurren hilobi ez hitz egin genuen, ez? Komunitatearen berdintasunaren seinale zela esan genuen, baina 2008an hilobi berezi bat aurkitu zuten nekropoli hartan. Duela 4.900 urte inguruko hilobi bat zen, ez? Esan genuen azkenean, Kobrearoko, ez? Herrixka eta nekropoli bat zela. Eta komunitate horretako kide bat, kide nabarmen bat, ehortzi zuten, ze luxuzko objektu ez inguratuta ehortzi zuten, eta berarentzako bakarrik eraikitako hilobi batean, eta lehen azterketak egin ondoren, adituek ondorioztatu zuten 17 eta 25 urte bitarteko gizonezko baten arrastoak zirela. Berehala konturatu ziren, ez? Komunitate hortako individuo, ez? Oso nabarmena. Zanguratxoa zela. Bai, izango zela. Ze ganbera batean bakarrik ehortzita zegoelako, eta lehengo astean esan genuenez, Kobrearoan multzoan ehortzio zituzten hildakoak. Gainera, 200 urtez ingurua ehortzketa eta gurtzagunea izan zela ikusi zuten, baina hilobiaren inguruan, 25 metrotan, beste inor ez zuten ehortzi, tarte hortan. Horregatik uste dute, gutxienez 8-10 belaunalditan, komunitateak pertsona horren oroimenari eutsi ziola. I'm the boss. I'm the boss. I'm very, very sorry for your loss. I'm the boss. I'm the boss. And just in case I didn't get my point across, I'm the boss of a whole nother castle. Ain't no princess inside. Ain't nobody gonna come and find me. I got mad reptilian pride. If you wanna step in my kingdom, I get a real nice surprise. Ain't no... Nahikoa froga zalantzarik ez usteko, pertsona, estatus handikoa edo zanguratxoa zela komunitate horretan, eta ondoren etorri zirenetan. Bai, eta gainera, zuk esan dezuna, ez? Estatus handiko pertsona zen, eta gainera Kobrearoko aurren hilobi gutxi aurkitu dituzte, eta horietan ez dute objektu berezirik aurkitu, ez? Lehengo astean ere hori komentatu genuen.
Horrek esan nahi du, garai hartan estatusa ez zetorrela odoletik, Hori da. ez zegoela oinordeko tzarik zentzu hortan, eta Valentzinan ehorzako pertsonak bere kabuz lortu zuela nabarmentzea, nola baita zerrateko, ez? Hau da, edo ondasun horiek, ez? Berak hilobian topatu zituzten ondasun horiek berak lortu zituela, edo komunitateak berari Emandakoa. ematea erabaki zuela. Eta aurkitutako objektu baliotsuak adierazten dute, ze garrantzia zeukan, eta Afrikar eta Asiar elefanten hortzak, bai, topatu zituzten, ziurrenik, adituek hori uste dute, Siziratik ekarritako anbarra, kalitate handiko suarriare bai, ostruka arrautza oskolak ere bai, eta harri kristalezko horria, eta oso nabarmena da bolizko, ez, marfilezko kirtena duen daga bat ere bai. Eta hori dela ia 5.000 urte. Bai, adierazten du besteak beste persona nabarmena zela, baina baita ere garai hartan agien merkataritza, ez, bidaiak Bai. uste baino, ez, garatuagoak zeudela. Bai. Bai, eta Sevillako unibertsitateko ikerlariek ez bakarrik, Bienako, Austriako hainbat adituren laguntzarekin, hori, buruzagi edo persona nabarmen honen arrastoen azterketa zorrotzagoa egin zuten, duela urte batzuk, eta hortelako teknika berritzaileak baliatu zituzten, eta zehazki hildakoaren hortzetako esmalteko proteina sexualki dimorfikoak aztertu zituzten. Nik ez nekin nire hortzetako esmaltean proteina sexualki dimorfikoak nituenik, baina ondo dago jakitea. Deno gara, sexualki dimorfikoak. Bai, baina gure hortzak ez dakit. Eta emaitza, ez ustekoa izan zen, Scientific Reports, aldizkarian argitaratu dute, eta hori, emaitza izan zen, Valentzinan ehorztako pertsona bereziura emakumea zela. Kapum! Bai. Eta horregatik bolizko dama izena jarri diote. Si no fuera por miedo, sería la novia en la boda, el niño en el bautizo, el muerto en el entierro, con tal de dejar su sello. Dama, dama de alta cuna, de baja cama, señora de su señor, amante de un vividor. Dama, dama que hace lo que le viene en gana, esposa de su señor, mujer por un vividor, ardiente admiradora de una lista decadente ser pensada. Bueno, eta gainera esan behar da, lehen edadea aipatu duzu. Hogeita bost urtetik Bai. berako izan da, argi dago zutela hautatu bere edadeagatik. Ez. Esan komunitate batzutan agian edatutunak beste, status o pisu edo hartzen zulako. Kaso hau ere, ez da horrengatik. Ez oinordetza, ez edadea, beraz, zoze ingozun. Hori da, bai, Emakume horrek. merituren bat izango zuen. Zoze, ez dakik zer, ez? Bai. Eta ikerlanaren egiletako bat, Marta Cintas Peña izenekoak, beritzetan, berak uste du, teknika zientifiko berriek, teknologia berriek, jauzia handia ekarriko du historia aurreko gizartez dugun ezagutzan. Bereziki emakumei eta aurrei dagokienez, tradizionalki eta modu bidegabean bigarren mailan kokatu izan ditugulako. Aurkikuntzak emakumeek iraganean izandako rola birpentsatzeko beharra eta ikerlariek gaur egun izan nahi dituzten aurriritziak utzi ditu agerian, garbi eta garbi, ez? Ze ez da duela 200 urte aurkitutako zerbait, hau da, 2008an aurkitu, eta zuzenean arkeologoek, gizonezkoek, Bai. ja asumitu zuten gizonezkoa zela. Zergatik, ote? Bai. Egia da, esan dugu, ez, bolizko dama emakumea zela teknologia berri esker, jakin dugu, ez, eta bertin gertatu da, azken aldian adibidez, 11. mendeko hilobi bikingo batekin, ez, armez inguratuta ehortzi zuten, individua, gizonezkota jo zuten hasieran, eta teknologiak emakumea zela, eta beraz, emakume gerrariak ere, bazeudela, bikingoen artean, hori ez, adirazi zuen arte.
Bueno, lehengo serietan, agian politikoki zuzen izenean, bikingo gerlari emakumezkoak ere jartzituzte, ez da? Egia da, bai. Beste adibide bat, duela 9.000 urtekoa, Andeetako goi ordokian emakume gazte bat, izarako arma eta tresnekin neortzi zutela, ikusi dute, eta ondorioz hilartean iztari lanetan jarduzuela ondorioztatu dute ere bai, ez, adituek. Eta lehengo asten egin nuen galdera berdina esango dut, ez? Zer behar da, salbuespen izateari usteko, ez? Zenbat behar dira. Eta Marta Zintasek, ez? Arkeologo horrek iradokitzen duen bezala, behar dena da begirada aldatzea. Esan bezala, teknologia berriek azaleratzen dituzte salbuespenak edo salbuespetzat jotzen ditugunak, baina gero salbuespen horiek arau bihurtzea ez, eta hori beste begirada batekin lortzen da, eta gehienetan dator emakumeen begiradatik, hau da, emakume arkeologoen begiradatik, ez, eta lehen urtean, 2023ko amaieran edo Oiason, erakusketa bat izan zen, Gipuzkoako emakume arkeologoi buruz, oso interesgarria eta hor ikusten zen, berez Gipuzkoako egoera estrapolatu daiteke beste dozen tokitara, eta da, nola hasieran emakume gutxi aritze ziren arkeologian, gero eta kopuruz, gero eta gehiago izan ziren, baina beti edo laguntzaile, edo disiplina zientifiko ez, zehatz baten espezialista moduan, baino duela gutxi arte ez direla proiektuko buru, ez, arkeologo buru izan proiektuetan, eta orain hasi direla, eta hor nabarmentzen ari dela, hori ez, begirada aldaketa hori. Eta bueno, Andetako emakume izariaren kasuaren antzeko hainbat kasu agertu dira azken urteetan, ez? Eta lehen esan duguna, salbuespenak, salbuespen modura edo, eman izan dute horien berri, baina Seattle Pacific Unibertsitateko Kara Wall Scheffler biologoa buru duen lantaldeak emakume izari buruzko ikerlan orokorrago bat egin zuen 2023an, ez? Esan dugun bezala, salbuespenak aparte utzi eta sintetizatu eta orokortu bizkat egoera. Plus One aldizkarian argitaratu zuten artikulua eta artikulu hortan ikerlanaren ondorioa oso garbia izan zen, eta da, historia aurreko gizarte ehiztari biltzaileetan emakumeek, naiz gizonezkoek egite zutela izan. Ematen du... normala, ez? Hammer Berlin baduzu, aterako zara, eta baina gure iruditerian hori... Erabat kontrako irudia iritsi zaigu. Eta gainera, ikerlan honetan ez dituzte pare bat kasu, ez? Aztertu, mundu osoko 73 komunitate aztertu zituzten, eta horietatik 50 kasutan aurkitu zituzten eiza denen lana zela, ez? Dioten frogak. Besteak beste, Punan, Malaisian, Uopkaimin, Ginea Berrian, Hiwi, Venezuelan, Matxes, Amazonian, Tximane, Bolivian, eta beste batzuk izan dira, hau da, oso komunitate desberdinak, gari desberdinetakoak, eta ez? Eta jatorri desberdinetakoak. Eta 73tik 50 horrek esan nahi du, 180 gutxi gora bera, gutxienez emakume, ez, gutxienez 180 emakume iztariak zeudela, ez? Eta gainontzekotan, 20etan, ez dute aurkitu ez aldeko, ez kontrako frogarik. Hau da, gainontzeko 20etan ez dakite iztariak emakumeak edo gizonezkoak ziren.
Beraz, euneko ere izan daiteke, izan liteke emaitza. Eta, esan behar da, horretarako ez dituztela aztarnategi arrasto berriak ikertu, aurrez egindako ikerlanetan oinarritu ziren, ez? Eta egin zuten azan, lehen esan bezala, begirada edo interpretazioa aldatu. Eta, esan dugu bezala, luzaroan, historia aurreko komunitate horietan, genero rolak oso banatuta zeudela uste izan dugu, ez? Eta azkenean hori da, egungo gizartearen ikuspegi subjektiboaren eraginez, gizonezkoen haien indarra, ez? Gizonezkoek haien indarra erabiltzen zuten eizerako eta emakumeek aldiz bilketan eta aurren zaintzan jarduten zuten. Bai. Kobazuloko sukaldean. Bai, hori da. Bai. 2023ko ikerlan horrek uste hori edo ez hautsi du, baina horrek ez du esan nahi izan generoen artean alderik edo ñabardurarik ez zegoenik. Hau da, gizonezkoek eta emakumeek izan egite zuten, baina errolak nolabait ere banatuta zeuden jarduera horren barruan. Wallace Schlefflerren hitzetan, arrasto arkeologikoek adierazten dutenez, emakumeek nagusiki tamaina handiko harrapakinen eizan jardute zuten. Belaunaldi berriei eiza praktikak irakasten zizkieten eta maiz gizonezkoek baino arma anitzagoak eta estrategia garatuagoak erabiltzen zituzten. Hala, ze esan duen. Osea, bitxorik handienak, irakaspenik handienak, armarik handienak, estrategiarik handienak, sexu ahulak baliatzen zituen. Gizonezko indartsuak, indarrez saiatzen zirelako, ez, eizatzen, eta emakumezkoek estrategikoagoak. Gizonezkoek burukada bat mamutari maine zioten, eta hauek inguratzen zuten agian. Beraz, ez zinda esan berdin eizan egiten zutenik, hori nik esaten dut ez emakumek hobeto egiten zuten eizan. Hori geratzen da, to Baskal eta to Leon Amaola Garrena. Hori da. Eta ikerlariek ez nik, diote eizarena, ez, kasu hau adibideaz baino ez dela, eta orain arte historia aurreko genero rolak egungo ikuspegitik baldintzatu eta oker interpretatu direnez, beste arlo batzuk ere ikertzen hasi dira, ez? Azken urteetan, adibidez emakumezkoen mugikortasuna. Uste dut, espaldiko podcast batean aipatu genuela, ez? Neandertalen kasuan, bereiek zirela, komunitatez mugitzen zirenak endogamia saiesteko, bai. Edo zine jarduera egin bitartean haur txikiak bizkarren eramateko gaitasuna ere dira aztertzen. Eta orain arte bildutako datuak berraztertzeko eskatzen diete azkenean komunitate zientifikoko kidei, alegia gizonezkoei. Bueno, datu badaude, orain begirada aldatzea dagokigu. Bai, nik ez dut lan aldatuko, izan ez naiz hasiko. Ez, izan ez. Baina, bueno, sikiera... Bai, bildu ditzazkegun datuak eta bestera batera ikusi. Eizatu ez lehen, ez orain, ez? Hori da, bai. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.